erakutsi berri baino. Onak. Herriko zeioria eta herrien. Aixo, zertakaz eskuetan? Bai? Eta zergatik akazu eskuetan? Gipuzkoako eskola txikietako iaia aginaban ospatu behar dugulako, ekainaren 9an. Bai, egia. Oikia pasasegun ekainean, eta 1988tik, ekainaren bigarren astian, bigarren igandian, ospatzen da beti. Eta hurrengo urtean agina izango ekaina 9, 32. izangoa. Eta ikuste zuen zinta hauetako bakoitza, da herri bakoitzak festa ospatu duenean jarri diona. Hau oikiak, azkenan jarritakoak, Bilani Goiak, Deio daude, Errezil, eta bar. Aginakua jartzeko dakau ekaine arte. Ze koloretakoa jarriko jau? Urdina. Urdina, bale ba, ados. Eta gaur, gure logoa aurkeztuko dugu. Ikusi nahi alduzue? Ze koloretako izango ala ustezue? Ikuste zuen bezala urdinak aurten protagonismoa handia edukiko du festan, eta motx-motxian azalduko izuen loguakin azaldu nahi genuna, batez ere azaldu nahi genuen eskola txikiak ze garrantzia daukan gure auzo eta herri txikintzak. Irakurtze izuet. Gure eskola txikiak auzo eta herrien elkargune. Arima, bihotz dira. Gure eskola bakoitza belardi zabal eta anitzonetako landare bada. Bertan, hazten, hezten, prestatzen, osatzen, mimatzen, heltzen eta zaintzen dira gure haziak, gure haurrak, gure etorkizuna. Garaia iristen denean egan egin dezaten eta beraien bidea eginaz eta beraien etorkizun berria landatuaz. Besterik gabe, urte hontan lan asko izango deula aurretik, eta ongi etorria izango ala denon laguntza eta eskertua, noski. Eta unbiei utziko dantzain dezaten behaie dialako protagonista.